Jose Lorrieta, Loiu, Bizkaia. 31 urte daramatza helan. Aurkei, 20 beteko ditu idazkari nagusi bezala. Aro bat markatu duelan zein euskal sindikalgintzan. Hemen labeko divisioa. Hemen Peruko jente batzu. Hemen Eako jente batzu. Pero hemen Jonan Fernandez eta horrek. Eta gero, bueno, hemen, en fin, intelektuala edo, Universitateko mundua, Ramon Zallo, Txema Montero, hortxe, bueno, eta, en fin, eta beste batzuk, ez? Orduan, ikusten da, montaje honetan, ba, presentzi simbolikoa, nahiko, en fin, garrantzitsua zela, ez? Eta mundua bertaletik, ba, ez da falta inor, ez? Planteatu genuen, hamar urte, bi idea, ez? Ez hain originalak, baina, bueno, bai. Izen ziren bi idea nagusia. Bukatu zela etaren denbora, eta estatutuan denbora bukatu zela. Eta ziklo berri bat irike behar zela, eta ziklo berri hori irikitzeko beharrezko zela indarmetak abertzalen artean, bat, idea hori hori izen zen. Bueno, guk, hamar urte pasatuta gero, puntu horretan gaude, gauza berria. Hamar urte pasatuta gero da gure desekzioa administrazioa bertzalen desekzioa, oso desekzioa. Holan simple ki esateko, baina gukolan ikusten dugu, orain instituzioak daude hori, ez, lobby ekonomikoaren menpean, diskurso politikoa mantentzen dute, referentzi bat bezala, hori agortuta ikusten dugu guk, eta irakurketa hori egin dugu azkenengo ekitaldian, ez? Orduan, galdu da lotza politikoa, osea, zentzu hori ere galdu da, ez? Eta egoten zara, kafe bat hartzen, bite konsejero batekin adibidez, eta esaten dut, zu monei ez monei. Eta dinuzu, baina nondik irten da holako pertsonaje bat, ez? Holako karikatura bat egiteko bere gestio politikoen. Monei ez monei. Zinismo handiko. Izan behar da, esateko sindikatuak eta kasu honetan dela, ba, maximalista dirtu dela, ez? Maximalista dira, eurek zoritxarrez gizartea eramaten dute estremora, desikilibratuta. Eta ez gure herriko arazoa bakarrik, planetako arazoak, momentu honetan zoritzarrez, enpresarioen masimalismoaren arazoa ditu da, ez? Bai, hori arazoa da daukate, baina borroka armatuaren aurrean, oraindik ez dute erabaki. Guk geuze batzutaz autokritika egin dugu, autokritika sakona, eta beste batzuk oraindik ez dute egin hori. Guk espero dugu, gure esperantza da, helduko dala momentu bat, ezkera abertzale autokritika bat egingo duela, autokritika politikoa, anuetako estrategiarekin. Guk pentsatzen dugu. Ose, anuetako estrategia zer da, zer izen da, soberanistaren indarmetaketa, ba, zelan da? Alde batera utzi, aztertu. Eta zuzenki pesoarekin akordo bat egitea. Hori izan da. Madrilen aurrean desafio bat egiteko, hori baino gehiago behar. Konsenso handiago, adostasun gehiagoa behar. Dudar gehiago. Gizartean gehiago landuta, beste partidu batzukin, beste korrente batzukin. Hori, ez da nahiko, baina ez da heltzen horraino ere. Eta hori dana dakite. Ez que hori ez da demostratu behar. Esaten duzu, ba, keuse bada zarata. Bai. Norbaitek esango zuen, esango du, zarata bakarrik? Ba, igual ez. Zarata bakarrik ez baina, zarata batez ere.